Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuak ez dira oposizioko alderdi bakar baten bozkekin aurrera irtengo. Gaur goizean jakinarazi dute EH Bilduk ez duela onartu Eusko Jaurlaritzak emaniko azken proposamena etxebizitza arloari dagokionez, eta eztabaida eten egin da. Ostegun honetan bozkatuko ditu Gasteizko Legebiltzarrak eta gainerako alderdiek eramaniko zatikako zuzenketak. Hala eta guztiz ere, lakuak diseinaturiko proposamena aurrera irtengo da EAJ eta PSE-ren aldeko botuei esker. Eguerdion guztioi. LAB sindikatuak delegatuen batzar nazionala ospatu du gaur goizean Bilbon. Bertan, Euskal Herrirako gutxieneko soldata propioa eta lanaldiaren murrizketa hainbat eremutan lortu izana aldarrikatu du zentralak besteak beste. Gutxieneko soldata hemen eta orain erabakitzea lortzen ari gara. Madrilen 37 ordutardiko lan-askaren murrizketan ari dira. Eta berriro ere ikusi ditugu elkarrizketa sozialaren mugak. COEk ezezko borobila eman dio aldarrikapen horri. Hemen Euskal Herrian greba orokorra egin genuen 35 orduen alde, eta lortu dugu hainbat eremutan 35 orduak ezartzea. Iruñeko Euskalgintza plataformak Nafarroako hiriburuko auzo guztietan aurreskolak euskaraz izatea aldarrikatu zuen atzo. Taldeak manifestazio antolatu zuen Iruñean arratsalderako eta ehundaka herritarrek erantzun zioten mobilizaziorako deiari. Eguerdion guztioi. Ordu 2:02 diren honetan emango diogu hasiera aste honetako eguerdiko azken albistegiari. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuen harira, gaur bozkatuko ditu Gasteizko Legebiltzarrak alderdiek proposaturiko zatikako zuzenketak. Negoziazioei dagokienez berriz, EH Bilduk baztertu egin du Eusko Jaurlaritzak etxebizitzaren inguruan luzaturiko azken proposamena eta beraz, bertan bera gelditu da bien arteko eztabaida. Esan die ez Euskal Herria Bilduren bi proposamenei. Uste dut bi proposamen oso potolo direla. Hain zuzen ere gaur egun bizi dugun egoeran soldata minimo bat egunko eta Euskal Herriko egoera sozioekonomikoari erantzungo diona eta etxebizitzaren arloan dugun egoera zein den jakinda urratsak ez ematea oso bi arazo potolori muzin egitea dela. Edozein kasutan, Eusko Jaurlaritzak gaur goizean bertan badauka aukera Euskal Herria Bilduk aurkeztutako emendakinak babesteko eta bi gai horiek aurrera ateratzeko. Xuar herri plataformak antolaturiko elkartasun jaialdia ospatuko da datorren larunbatean. Pasaden Tolosako inauterietan zauritu zuen ertzaintzak jaurtitako pilota batek gaztea eta hori dela eta ikusmena galdu zuen eskuineko begian. Bildutako dirua, mediku eta auzitegietako kostuei aurre egiteko bideratuko da. Ja, behin-behingo amaitzea historia honekin eta nahikoa da dira. Hauek diala, ertzaintzak erabiltzen dituen proiekzioak eta hoien dia Tolosan erabilitako proiekzioak. Bada garaia aldatzeko gauzak eta asko baino. Baizi besteren argiak da itzalako natzea. Batzean igatzen dugu daukagunaren tamaina. Bide luzea dugu egiteko, oraindik, baina denok batera lortuko dugu. Mila esker berriz, ona gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuen konpromezu eta kritikotasunagatik. Violentzia polizialik ez, bada garaia gauzak aldatzea.
Alderdi sozialista berritze prozesuan mugituko da Euskal Autonomia Erkidegoan datorren garaietan. Zuzendaritza organoei dagokienez, Eneko Andueza orain arte idazkari nagusia izan denak bere burua berriz ere postu betetzeko aurkeztuko duela jakinarazi du. Anduezak sozialistek atzo Bilboko Euskalduna Jauregian ospaturiko ezohiko komite nazionalean eman zuen ezagutzera bere erabakia. Datorren 4 urtetarako erronka bere gain hartzeko indarra eta gogoa bazituela azpimarratu zuen PSeko idazkari nagusiak. Eusko Alderdi Jeltzaleak erabakitzeko eskubideaz mintzatzeko aukera izango du martxoan gauzaturiko batzar nagusian. Bilera hil horren 29 eta 30 burutuko da Donostian eta atzo berriak plazaratutakoaren arabera jeltzaleen estrategiak eta helburu politikoak islatuko dituen 5 txostenen zirriborroak bidali dizkie da Euskadi Buru Batzarrak uri erakundeei. Erabakitzeko eskubideari dagokionez, dokumentu horietako batek burujabetza osoari eta Euskadi nazioa dela aitortzeari egiten dio referentzia besteak beste. Iruñeko Euskalgintza Plataformak manifestazioak gauzatu zuen atzo arratsaldean Nafarroako hiriburuan, Iruñeko auzo guztietako haurreskolak euskaraz izan daitezen aldarrikatzeko. Iruñeko Euskalgintza Plataformak Iruñeko auzo guztietan euskarazko eskaintzarik ez dagoela salatu du. Horretarako beste behin Iruñeko kaleak hartu dituzte Iruñeko udalari auzo guztietan euskarazko murgiltze eredua eskatzeko. Gaurkoan elkartu gara hemen bertze behin aldarrikatzeko Iruñeko auzo guztietan haurreskolak euskaraz nahi ditugula murgiltze ereduan. Badira hainbat urte honekin ari garela eta iruditzen zaigu oraingo udal honek erakoak egin beharko lituzkela eta mugimenduak egin beharko lituzkela jendartean egon den aldarrikapen honi kasu egiteko. Izan ere, adierazi dutenez, Iruñeko udalak 12 haurreskola kudeatzen ditu, zeinetan bakarrean euskarazko murgiltze eredua dagoen. Oraindik zabalpen handia egin daitekela argi utzi dute. Iruñeko Euskalgintzaren arabera, udalak administrazio publiko bezala eskualde mailako edo gutxiengoen hizkuntzen Europako gutunaren printzipioei jarraitu beharko lioke. Horrela, beraz, udalak eskaintzen dituen heziketa zerbitzuetan eta hortaz haurreskoletan ondorengo helburuetara bideratu beharko lituzke bere erabaki eta praktikak. Euskara sustatzeko ekintzak burutzea, euskara ikertzeko baliabideak eskaintzea eta euskaraz ikasteko baliabideak jartzea besteak beste. Euskalgintzaren arabera, haurreskolen kasuan ere euskarazko irakaskuntza eta zerbitzuek neurri bereziak behar dituzte. Horregatik, hain zuzen ere, udalak Europako gutunak dioenari erreparatu behar diola uste du. Baiko horreta esperantzarekin atera dira kalera euskalgintzakoak oraingo honetan. Gaur bertan udalarekin bilera izanen dute. Hezkuntza arloan ere, Gasteizen eta Portugaleten hainbat ikastetxe publikoen integrazio prozesua martxan jarriko duela eman du aditzera Eusko Jaurlaritzak. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak jakinarazi duenez, eskola segregazioaren kontra egiteko planak abian ditu 2025, 2026 eta 2026-2027 ikasturteetarako integrazio prozesuak martxan jarriz. Bi prozesu hasiko ditu Jaurlaritzak datorren ikasturteari begira, Gasteizen eta Portugaleten hiri bakoitzeko 2 ikastetxetan. Aita Orbiso eta Umandi zentroetan hasiko da integrazio plana Arabako hiriburuan. Portugaleten berriz Maestro Zubeldia eta Virgen de la Guía ikastetxeetan. Prozesuak 2 urteko umeen gelatan hasiko dira martxan. Hezkuntza sailak adierazi du hezkuntza komunitatea osatzen duten guztiek hartuko dutela parte integrazio prozesuan. Zentroetako irakasle, ikasle eta senideak hain zuzen. Prozesu horien helburu nagusia ikasle bakoitzak kalitatezko hezkuntza jasoko duela bermatzea da. Jaurlaritzaren asmoa auzoetako anistasunaren aberastasuna aprobetxatuko duen hezkuntza proiektuak diseinatzea eta komunitateetako haur eta nerabe guztien erabateko garapena sustatzea da. Helburu hauek lortzeko irakasle taldeak indartu eta ikasleentzat egokiagoak egiteko zentroetako espazioak berrikusiko ditu Jaurlaritzak besteak beste.
Nafarroan, Fernando Dominguez osasun kontseilariak lurraldeko osasun sistemak huts egin dezakela ohartarazi du baldin eta osasun legearen aurre proiektua aurrera irtengoz bada. Osasun bideako langileek aldiz, lege honek baldintzak okertu besterik ez lituzkela egingo salatu dute. Fernando Dominguez osasun kontseilariak beharrezkotzat jo du osasunari buruzko foru lege berri bat izatea sistema egungo egoerara egokitzeko. Ezer egin ezean, Nafarroako osasun sistemak porrot egingo duela argi utziz. La Ley de Salud, que actualmente está vigente en Navarra, data de 1990 y ha cumplido con creces su cometido. Pero la sociedad ha cambiado y evolucionado y en poco se parece a la de hace ya 34 años. Los cambios demográficos y sociales han hecho que estemos ante una sociedad con mayor esperanza de vida, más envejecida, con más patología, con mayor soledad no deseada, con una sociedad que brinda menor soporte a los mayores en muchos casos, etc. En definitiva, una sociedad con necesidades totalmente diferentes a los 90. Dominguezek Bioinnova Konsultinek antolatutako osasunari buruzko foru lege berriaren inguruko eztabaida jardunaldi batzuetan parte hartu du. Eta berretsi du, azken hamarkadetan medikuntzak eta gizarteak izan duten bilakaerak sistema eguneratzea eskatzen duela. Horregatik, sailak lege aurre proiektu bat prestatu du, jendaurrean jartzeko fasean dagoena urte amaierar arte, egungo sistema nahikoa bermeko beste batekin aldatzeko. Desde el Departamento de Salud y el Gobierno de Navarra pretendemos consensuar una ley que permita agilizar y flexibilizar nuestro sistema público de salud, que permita poner las necesidades de la ciudadanía como prioridad número 1, poniéndolas en el centro del sistema, realmente en el centro, no como se dice ahora, pero que no es así, con una atención y gestión centrada en las personas. Osasun sailak idatzitako aurreproiektuak sindikatuen aurkakotasunarekin topo egin du. Elaren arabera, aldaketa horren ondorioz, etorkizunean kontratatutako diren langileek funtzionario izaera galduko lukete eta horrek atea irekiko luke langileak kaleratzeko. Laben iritziz, lege aurre proiektuak osasunbideko zenbait zerbitzu pribatizatzeko aukera zabaltzen du. Sindikatuak uste du Nafarroako osasun departamentuak osakidetzaren eredua ezarri nahi duela Nafarroan. Beraz, Dominguezek argi utzi du eztabaidarako hilabeteak gelditzen direla eta prest agertu da aurre proiektua hobetzeko edozein aholku entzuteko. Pasaian duela aste terdi jazotako erailketa matxistaren harira heriotza bat gertatu da azken orduotan. Izan ere, hiltzaileak bere bikotekide ohi Ana Leonor erailtzeko erabili zuen armaren jabea hilda topatu du ertzaintzak Oiartzunen bere bizilekuan. Ertzaintzak hilda aurkitu du Pasaian azaroaren 30ean egindako erailketa matxistan erabilitako armaren jabea. Hildakoa gizon bat da ustezko hiltzailearen laguna. Ertzaintzak deklarazioa hartu zion gertakarien hurrengo egunean El Diario Vasco eta EITBek ezagutarazi duten moduan. El Diario Vasco gainera suzko arma gizonaren izenean erregistratuta zegoela zehaztu du. Asteazken goizean patrulla bat Oiartzuneko kanpinera joan zen gizonarekin hitz egitera eta orduan gorpua aurkitu zuten. Ertzaintzak Pasaiako erailketaren hurrengo egunean jaso zion deklarazioa gizonari, erabilitako arma berea zela egiaztatu ondoren. Lakuako segurtasun sailak F agentziari gertakariak baieztatu dizkio gizonaren gorpua aurkitu dela bere buruaz beste egin ondoren, baina ez dute horri buruzko beste daturik baieztatu edo gezurtatu, ikerketari dagokion gaia den heinean. Gorpua eguerdiko ordu biterdietan auzitegi medikuntzako Euskal Institutura eraman dute. Donostiako auzitegi batek gurasoa hala kendu dio abuztuan bere bikotea mehatxatzeagatik atxilotutako ertzainari. Gizonezkoa aske utzi zuten gertakariaren ostean, baina Gipuzkoako fiskaltzak kasua indarkeria matxista gisa epaitzeko eskatu zuen.
Pasa berri den astelehenean, Realak akziodunen batzarra ospatu zuen Donostian. Bertan, Jokin Aperribai presidenteak klubak ertzaintzari azalpenak eskatu dizkiola jakinarazi zuen Amaia Zabarteren kasuari dagokionez. Akziodunen batzarra egin du gaur Realak Donostiako Kursal jauregian eta segurtasunari buruz mintzatu da bertan Jokin Aperribai klubeko presidentea. Esan duenez, segurtasun neurri gehiago ari dira hartzen istilurik ez egoteko. Azken aldian istiluak izan dira Realak Anoeta estadioan jokatu dituen Europa Ligako partidetan. Bereziki larriena martxoaren 5ean gertatu zen Realak eta Paris Saint-Germainek Anoetan jokatu zuten txapeldunen ligako partidaren aurretik. Gertaera horretan Amaia Zabarte gipuzkoarra buruan larri zauritu zuten ertzaintzaren oldarri baten ondorioz. Irudienez, foan pilota batekin jo zuten eta kaleratutako irudiek erakusten dute ertzain batek ostikoa eman ziola 54 urteko emakumeari lurrean zegoela haren albotik igarotzean. Zabarte Errondo pasalekuko errepide arteko lorategi batean zegoen, sakelakoarentzako seinalea bilatzen inolako istiluetan parte hartu gabe. Hala ere, ospitalera eraman behar izan zuten buruan jasandako kolpe latzaren ondorioz sortutako zauri larriengatik. Bere bizitza arriskuan egon zen, kaskezurra 2 lekutan hautsi baitzitzaion. Hala ere, familiak jarritako salaketak ez zuen hasieran aurrera egin eta Ana Isabel Perez Asenjo epaileak auzia artxibatu zuen. Orduan, familiaren abokatu Iker Sarriegik helegitea aurkeztu zuen, gerora argitaratutako irudi argigarriak mahai gainean jarriz eta oldarria bertatik bertara ikusi zuten lekuko batzuen testigantzak kontuan hartzeko eskatu zuen. Gipuzkoako probintzia auzitegiak helegitea onartu zuen eta auzibidea berriz ere zabaltzeko agindua eman zuen. Joseba Noboa Amaia Zabarteren senarrak hitza hartu du galderen eta eskaeren txandan. Esan du eskertzen dituela Jokin Aperribaik familiari egindako telefono deiak, baina salatu du Realak ez duela gertaera hori publikoki kondenatu eta ez duela kritikatu ertzaintzak egun hartan egindakoa. Aperribaik erantzun egin dio, adieraziz ez zuela komunikazio publiko bat egitea egokitzat jo, baizik eta gertu egoteko beharra sentitu zuela. Gaur goizean, Labek Delegatuen Batzar Nazionala ospatu du Bilbon. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Lab sindikatuak delegatuen bilera nazionala egin du Bilboko Bizkaia frontoian, bertan Garbiñe Aranburu koordinatzaile orokorrak esan du, gutxieneko soldata hemen eta orain erabaki behar dela, eta horretarako baldintza berriak sortu direla aldarrikatu du. Gutxieneko soldata hemen eta orain erabakitzea lortzen ari gara. Madrilen 37 orduko lanastari buruz hizketan ari dira. Eta berriro ere ikusi ditugu elkarrizketa sozialaren mugak. COEk ezezko borobila eman dio aldarrikapen horri. Hemen Euskal Herrian greba orokorra egin genuen 35 orduen alde. Eta lortu dugu hainbat eremutan 35 orduak ezartzea. Eta estatua maila lanaldi nahiko baxuagoak izatea. Lanaldi murrizketa ere Euskal Herrian egin dezagun posible. Egungo erronkei aurre egiteko goazen 30 orduko lanastera. Alokairu eta etxebizitzen prezioak gora eta gora. Ez dago bizi proiektu duinik etxebizitza eskubiderik gabe. Gure komunitatean ere milaka eta milaka dira etxebizitzarekin arazoa dutena. Bagoa zurratz berriak ematera, aintzindari berriro ere. Zerbitzu publikoen defentsan beti tinko. Euskal Eskola Publiko Komunitariorako bidean urratsak ematen ari gara. Eta orain urtebete lehen greba feminista orokorrak zaintzaren eraldaketaren beharra ikusgarri egin zuen. Eta jarraitzen dugu gehiengo sindikaleko beste sindikatu batzuekin eta mugimendu feministarekin batera. Esku jarraitzen dugu zaintza sistema publiko komunitarioa eratzeko ahaleginean. Idiazabal eta Erronkariko Ardilatxa esnearen ekoizleek bizi duten egoera larriaren berri eman zuen enekatzo goizean eginiko agerraldian, esnearen prezio baxuak ekoizpen kostuekin bat ez datozela azaltzearekin batera.
Atzo onartu zuen dekretu bidez Espainiako gobernuak konpainia energetikoei orain arte aplikaturiko zerga berezia mantentzea. Honek, Hego Euskal Herrian ezarritako enpresei eragingo die. Hay dos partidos que son directamente los cachorritos de Repsol, son los representantes de los intereses de las empresas energéticas, que son el PNV y Junts. Así no se discuten las cosas. Frantzian, Emmanuel Macronek lehen ministroa topatzeko prozesua azken momentura arte luzatuko duela dirudi. Datorren orduotan emango du ezagutzera Frantziako presidenteak bere hautua, baina badiraia da postu hori bete ahalko luketen pertsonen hainbat izen main gainean. Besteak beste, François Bayrou Macronen alderdiko kidearena edota Bernard Cazeneuve sozialistarena. Datorren larunbat honetan ospatuko da Gipuzkoako bertso txapelketako finala. Ekitaliaren aurretiko momentuetan, Ane Labaka eta Aner Peritz finalistekin solasean aritzeko aukera izan du gure berri maile Udane Arbeok. Larunbat honetan Gipuzkoako bertso txapelketaren finala jokatuko da, hemen atzean daukadan ilumen jendez gainezka egongo da eta holtza gainean 8 berritua izango da, belaunaldi ezberdinek osatua. Aner Peritz eta Ane Labaka bertsolari eta finalistekin egoteko aukera izan dugu. Niretzat da 6. saioa finalaia, eta luze joan zait esan da hori batez ere gu Andonien Eritz eta Hirurok udaberritik hasi ginelako. Orduan, bai, sentsazioa daukat denbora asko izan dela eta kontu horiek bai, baina gero pozik nago esan da eta ibilbidea ez dut gaizkitzat hartzen esan da. Saio batzuekin gustorago geratu naiz besteekin baino eta kontu horiek ere bai, baina behintzat, igual da azken amaiera gustoko eman dio dalako, baina bai adibidez geratu nintzela final laurdenetan pixa bat arantzatxoarekin eta pena ematen zian hor kalera joateak eta ez nintzen joan eta edukin duen aukera buelta emateko eta final erditan kantatzeko eta hor ja egindakoarekin oso gustura eta oso sentsazionarekin geratu nintzen. Orduan, bai, daukat txapelketa luzearen sentsazioa, ondorioz bere luzetasun horretan ezinbestekoak zituen gora berak pasa izanarena ere bai, baina gustura eta pozik nago. Bai. Nago gogoz, indarrez eta ilusioz egia esan final hontarako. Bai, ezinbestean konparatzen dut nire aurreko finalarekin duela 5 urte izan zana eta duela 5 urte bai sentitzen dut iritsi nintzela oso nekatuta, oso agortuta, hori udaberritik egin nuelako, fasez fase finalera iristeko bide bat eta bide hori izan zela oso intensoa eta emozionalki ere oso kaineroa. Eta urten eukidet zortea aurreko finalista izan nintzen ez udazkenean hasteko eta orduan beranduago sartu naizenez trenera ezberdina izan da, ez izan da intensoa eta emozionalki ere bai nahiko kaineroa, baina askoz kontzentratuagoa edo laburragoa denboran behintzat ez. Eta iruditzen zait ez naizela iritsi hainekatuta eta hain agortuta. Daukat gogo handia finalean kantatzeko eta oraindik iruditzen zait asko daukadala emateko eta hori emateko gogoz etorriko naiz ilunbera. Ez da nire aurrenengo finala eta nire aurrenengo txapelketa, orduan da handia eta inondik ere esperoen nuena eta nire espektatibetan ere etzegoena esan nahi dut. Neuzkan gauza batzuk helburutzat edo asmotzat edo intentziotzat jartzen dituenak, baina ja konplitu dituen. Orduan, finala niretzat da aukera handi bat, aukera berri bat eta aukera berezi bat oraindik ongi irudikatzen ez dudana,
Orduan nahiko nuke kokatu eta kokatzen hasi eta iritsi kokatuta saiora eta dimensio hori onerako erabiltzen saiatu eta ez dizadala gain hartu. Orduan, horretan asmatzen baldin badut, gero aukera hori dagoen ezkero eta hori dena egin daiteken ezkero, nahiko nuke asmatu gozatzen eta ondo pasatzen egia esan da. Nahi. Larun batean arratsaldeko 5 ekingo diote finalari. Oholtzara igo beharko dira ehundaka herritarren aurrean. Irudikatzen dut asteko festa handi bat bezala, ez? Olako, dimentsio hortako zerbaitek, herri festa bat bezala, kultura festa bat. Irudikatzen dut oso giro ona egongo dela gure publikoarekin ere espero dut, baina gure artean alde hortatik oso pozik nago, oso ekipo egiteko oso talde polita dela iruditzen zait, eta alde hortatik eroso egongo gerala holtzan, eta elkarrekin sortzen diran guruzak eta horretan gauza politak sortuko diala, eta hori irudikatzen dut zerbait oso ederra bezala. Urduri jartzen naiz pentsatzen dudanean. Pentsatzen ez baduten naiz urduri jartzen, orduan, eta ez naiz ari denbora guztian hori presente edukitzen ere, orduan, bai urduri nago eta urduri egongo naiz gehiago, orain nagoena baino, baina nahiko nuke irudikatu eszenario on bat eta dimensio horrek eta esandako zera horrek onera egiten didala eta aprobetxatu dezake dela, hori, utzi nahi ditudan mezuak, utzi nahi ditudan gauzak utzi ahal izateko eta, nire hortatik utzi ahal izateko eta ez nahiko nuke ez egon hor txiki eta beldurtuta eta zera orduan horretan asmatzen badut pozik. Bertsolarien estereotipo hautsi eta irudi orokorra aldatzen joan da azken urteotan. Horren isla izango du finalak ere, inoiz baino emakume gehiago ariko baitira kantuan. Gizartean da esango nuke bertsolaritzan ere ez, plazetan zukartzen badezu asteburutako agenda, horrekin hago pozik bereziki iruditzen zait, beti da lagin bat edo zati bat ez, bertsogintza orokorrarena, baina nahiko ondo adierazten duela Gipuzkoan bertsolaritza izan daitekena, ikusten diala oso ahots, kantatzeko modu, gorputz, adin, abaniko edo mosaiko nahiko zabal bat osatzen degula denon artean, eta horrekin nago oso pozik. Bai argazkiari begira, baina gero ere bai hori hola izan da kantatzea izugarrizko zortea da, azkenean balima zaude kantuan, zure oso antzekoekin edo, ez oso, iruditzen zait gaudela 8 bakoitza oso pertsonalitate markatuarekin, bakoitza bere egin nahi izateko moduekin, bere pentsa molde, kanta moldearekin, eta iruditzen zait hoien uztarketatik oso elkarrizketa politak sortu daitezkela, eta nik bertsoa hortik ulertzen dut. Uste dut badela gauza batzuen erakusgarri eta gauza batzuen parte, eta gauza horiek uste dut utzi ditzakegula, eta aldi berean zergatik ez inkluso izan daitekeela, zer gehiago falta da ikusteko modu bat eta horri ere begiratu behar digula, esan nahi dut positiboa bada eta gauzak aldatu dira eta gauza berria datoz, baina eman dezakela aukera bat pentsatzeko, zer egin dugu eta zer gehiago egin nahiko genuke eta norantz jarri nahiko genuke norantza. Orduan, 8 horrek uste dut horren irudi bat eman dezakeela eta irudi horri erantzuten asmatu beharko genukeela edo asmatzeko asmoa eduki beharko genukeela bintzat. 8 prest da finalerako norberak bere ibilia du eta bere ibilbide izango du larunbat arratsaldeko saioan ere. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu bihar eguerdian informazioa jasotzeko aukera ere izango duzuela albiste bildumaren bitartez. Gainera, 11aren webgunea eta sare sozialak ere eskuragai dituzue, datu gehiago ezagutu nahi izanez gero. Ondo izan eta datorren astera arte.